hasi baino lehen Igorri eskerrak eman eta zuei eman berri on bat. Ze Igorrek zion bezala nitik gura pasatzeko horretan, prozesu horretan, elkartea gaude, laguntzeko prest. Bai? Hori esan da, ba, gaina, badakizute elkarteak, ni asko osatutako guak diela, baita ere. Beraz, bueno, oaintxe bai, oaintxe hasten. Bai? Opa, Lander! Zezabitza mendik. Ui, koro! Ba, hementxe, esan didate Gipuzkoako udal txikiak biltzen diela, eta ea zer egosten den ikustea dator. Bai, hori esan digute, eta olertu dudanez, elkartean foroan zer egiten dugun, edo zer egin dugun, azaltzea nahi dute. Ba, baina hainbeste gauza izan dira? Noski, izan ere, elkarte asko daude, herri mailan, eskualdeetan eta probintzia mailan lan egiten dutenak. Baita lurralde mailan ere, hala nola, gehitu nire kasuan edo, zure kasuan koro, Eusko Ikaskuntzan, ez da? Hoxe da, bai. Eta ez bakarrik asko gehala, elkarteak eta pertsonak. Baizik eta gauza asko egiten ditugula, zerbitzu asko ematen ditugu, administrazioa oraindik iristen ez den gabezi erantzuten diegu baita ere. Eta gainera, denboda asko daramagu hori egiten. Jakin dezazuen, udal arduradun maiteok batzuetan adango konplexua sufritzen duzuela. Baina zer diozu, Lander? Zer da adan konplexuaren kontu hori? Ba, bera. Arduradun eta buru batzuei gertatzen zaien zerbaita. Haiek iritsi arte egin den guztia gaizki egina uste dute. Luraren gaineko lehen gizona balira bezala eta bere gauzak bere kabuz egin behar dutela berai badakitela nola egin. Bai, hori egia da arrazoi duzu. Elkarteek ezagutza eta esperientzia handia dute. Eta udarak iristen ez diren edo berandu iritsiko liratekeen lekuetan elkarteak daude. Komunitatea sortzen, kohesia sortzen, gua sortzen, eta hemen eserita zaudeten on lana errazten. Horixe bai, ostras, orain petxantzen dut. Imaginatzen aldezu herri bat elkarterik gabe. Izugarria litzateke. Herritarren bultzada, indarra eta adimen kolektiboa faltako litzaiguke. Eta babes komunitarioko inguruneak. Erregen kabalgata, olentzero, abes batza. Udal banda, abandonatutako animalei arreta, gazteen aisialdia. Lehen laguntza migratzaileei, genero indarkerietako jasatzen duten emakumei laguntza. Inauteriak, Tolosarra naizela. Hondamendi izango litzateke. Ezin dugu onartu. Elikagaien banaketa adibidez, eta holako gauzak. Eske beti zenolako lana egiten dute elkarteak. Osea, horregatik gomidatzen zaituzte guztioi. Gure herriko eta zuen herriko eta inguruko elkarteak hobeto ezagutzera. Zer egiten dugun jakiteko. Elkarrekin egin dezagun guztia aztertzeko eta batez ere lankidetzara aritzeko. Azken finean, elkarte osasun ona, kohesioaren eta kalitate demokratikoaren adierazlea da. Eta hori denok lortu nahi dugun zerbait da, bai? Kalitate demokratikoa. Jo, ke palabro, eh? Nola, hori guztia oso polita da, koro. Baina egia esan, elkarterik gabe denok biziko ginateke okerrago. Gure herriak zuri beltzak lirateke, elkarteak herri txikiei kolorea ematen dioten. Dioten gauza da. Kolorea bai, baina baita osasuna ere. Izan ere, badakizu elkarteentzat errezagoa dela gure bizilagunen beharren diagnostiko goiztiarra egitea? Diagnostikoa eta erantzuna. Elkartek asetzen dituzten beharreterako batzuk jada entzun ditugulako. Eta esaten ari garen guzti hau zertako balio du? Ba ez dakit. Diagnostikoa esan dugu, erantzuna esan dugu. Ah, bai, badakit, lau hitzetan esango dizut. Zuen laguntza behar dugu. Baina, Lander, nori ari zea? Ai, ez dakit, txika. Ba, imaginatu dut orain txibertan hemen Gipuzkoako alkateak zeundela. Alkateak dio. Asko jota zinegotziren bat edo teknikaren bat. Eta hemen egongo balirateke, zer esango zenieke beraiei? Ba, elkarren beharra dugula. Ez gaitzatela ikusi, xoxen bila bakarrik datozen talderiek bezala. A ber, tira, koro. Haien atea jotzen dugun bakoitzean,
Diru eskatzeko da. Noski, eta horretan jarraituko dugu. Baina, esan nahi dudena da, finantziazioa behar izateaz gain. Hori beti. Herri eta komunitate hobeak eraikitzeko tresna gisa ikus gaitasuela behar dugula. Baba, erabil gaitasue, mesedez. Erabil gaitasue antena sozial gisa. Lan egin dezagun arinago komunikatzeko aukera eman digun esparru batean. Herritar batzuek politikarekiko duten desafekzioa oso handia da. Eta izan gaitezen zubi hori, kalean gertatzen denaren eta udalen arteko lotura hori. Hogeita bat garren mendean, herriak ezin dira izan burokraziaz betetako udalek. Bizitza noiz konbotuko zain dauden ekimenik gabeko herriak, ezin eskoa da. Hogeita bat garren mendeko herriek, alik eta eragile gehienen implikazioa eskatzen dute. Parte hartzaile aktiboak eskatzen dituzte, eta ez herritar pasiboak. Lankidetza espazioak irekitzea eskatzen du, eta udalegiturak berrantolatzea edo batzutan eraldatzea. Eia da, tira, iruditzen zait, elkarteen katalogo irisgarri batek eta lehiatila bakarra oso baliagarriak izango liratekeela guretzat. Bai, eia da. Beraz, alkateak, zinegotziak, teknikariak, zuek behar gaitu zuen bezalaxe, behar zaituztegu. Zuen laguntza behar dugu noski. Bai, baina baita zuen aitorpena. Batez ere, zuen babesa ere. Eta guk, ordez, agintzen dizuegu lagunduko dizuegula kohesioa eta herritarren parte hartzea antolatzen. Eta sustatzen auzoetan, kulturan, aisian, ingurumenean, irigintzan. Bai, egia esateko, prozesuaren fase bakoitzean behar zaituztegu. Eta inoiz, zuen kudeaketari buruzko kritikak iristen bazaizkizue, aprobetxatu eta entzun. Izan ere askotan, inorrez dausartzen erreari biluzik doala esaten. Gure herriak direna badira, jende zoragarriari eskerrak dira. Beraz, laungaitasue barkatu, herri biziak eraikitzen, non jendea bizi nahi duen, kalitatezko herriak. Gure bideak paraleloan doaz. Gu gabe zuen lana asko zailagoa izango litzateke. Eta zuen laguntzari gabe gure bizitza arriskuan egongo litzateke. Etorkizuna eraiki nahi badugu, elkarrekin egin behar dugu. Egiteko prest?